Gure udazkeneko mahaia. Zairu. Udazkena irailaren 21 hasten da, eta abenduaren 21 bukatzen da. Udazkenean aldaketa ugari izaten dira, eguraldia, natura, animaliaren ohitura, gure janzkera eta bar. Orain udazkenaren ezaugarriak aipatu behar ditugu. Eguraldia aldakorra da. Batzuetan bero egiten dute besteetan. Udazkenean zebaitzen oztoetan, kolorizkaitzen digute, marroia, naranja, goldizka eta horia. Zuhaitz batzuek udazkenean hostoa galtzen dituzte, hosterrokorrak esaten diogu. Adibidez, sagarrondoa eta madariondoa, gaztainondoa, urrintxa, intxerrondoa eta abar. Beste zuhaitz batzuek berriz ez dituzte hostoak galtzen eta berde mantentzen dira. Zuhaitz horiek zuhaitz hosto iraunkorrak dute izena, adibidez, zeia eta pinu. Orain frituak, bi motatako frituak daude. Frituak, lehorrak, zukuak ez dutenak eta mamitsuak zukuak dutenak. Udazkeneko fritu lehorra, intxaurrak, urra, gaztainak eta almendra dira. Udazkeneko fritu mamitsua, sagarra, madaria, mahatsa, pinkuak eta bazarra dira. Garai honetan perretxiko ugari ikus dezakegu ondoak eta gordingoak esate baterako. Orain animaliak. Urtaro honetan animaliak batzuek beraien ohiturak aldatzen dituzte. Hegazti batzuk leku ebeletara joaten dira. Beste batzuk frituak jasotzen dituzte neguan, bere gordelekuetan igarotzeko. Hartzak adibidez hibernatzen dute, hau da, negu osoa lotan ematen dute. Garai honetan gure jantzira aldatzen da. Bainu jantziak eta txankla hurrengo udarako gorde behar ditugu. Katarrorik ez harrapatzeko jertzea, pirokiatzira, botak eta praka luzea jantzi bat ditugu. Hori kantatu da. ¿Qué es lo mejor?